Denbora tunel batean sartuta baina bezala, aprobetxatuko dugu hasierako tartetxo hau, sarean sareko hasierako tartetxo hau, komentatzeko pasaden programan hor pendiente utzi genuen berri bat, grabaketa hau zuzenean Twitchen emititzen ari dugu, grabatzen ari dugun momentuan, baino duela bi aste ezin genuen hori egin, Borja Arbosa, arazoak izan genituelako, ezta? Bai, pasaden programan aurkitu genuen Twitcheko plataforma hainbat arazo zeuzkala eta ezin zenuela streaming batera sartzerakoan jartzen zuen ezer ikusten. Orduan, hori logikoki investigazio prozesu bat dakar eta azkenean jakin genuen zergatiak, ezta? Bai, jakin genuen zergatiak eta zergati oso grabeak dira. Epaitegi batek baimena eman dio enpresa bati, Telefónica Servicios Audiovisuales, zenbait eskubide dauken enpresa, ikusentzunezko eskubideak dituen enpresa bati, aukera eman zion operagailuei zuzenean bidaltzeko elbide batzuk eta elbide horiek operadoreak zuzenean ordu erdiko tartean blokeatzeko. Elbide horien artean zegoen Twitchen emititzen ari zuen eduki babestuen eduki bat, URL bat. Orduan hori blokeatzean blokeatu zuten Twitchen emisio guztiak. Entonces inork ezin zuen streaming bat ikusi. Bidali alzenuen, baina Espainiakoek ezin zuten ezer ikusi. Hori azkenean konpondu zuten, baina egia da, ikuseten dela, oso arriskutsua dela edonola egitea gauzak, eta batez ere baimen judizial hori gehiegi zabaltzea. Arazoak ditzakeelako. Ni beste galdera bat daukat. Hor, gertatzerakoan nork ordaitzen du kalteak? Indemnizazioa ordaindu kalteak. Bai, zeren eta hor Twitch lehena da bere webgunea Espainian, uste izan zela Espainian bakarrik, ez erabiltzerakoan galtzen du, logikoki jendea galtzen du publizitate diru sarrerak, eta baita ere hor edukiak sortzen dituzten edozein erabiltzaile ez da ere ezin izan duela bere kanala monetizatu denbora horretan, nork ordaintzen dio denbora hori? Zerbitzaria? Baina hori legalki errealitate bat da. Hori da, zuk autorizazio administratibo bat epaitegi batetik pasatu ez dena lortzen baduzu, hor noren errua da hori? Administrazioarena, epaitegiak ematen badizu, noski hor garantia batzuk daude, hor zu jarri behar duzu garantia bat ekonomikoa zerbait gertatzen bada, noski horrekin ordaintzeko kalteak, baina kasu honetan administrazioari eskatuko diozu sorte hon. Epaitegiei sortzaile guztiek esango diote, eske bueno, dirua galdu dut, Twitch ezin zelako ikusi egun batean edo bestean uste dute zetz. Horre jendea ez daki, baina zu epaitegi batetara juten bazara, hor neurri provisional bat eskatzeko, zu hor dirua aurretik jarri behar duzu, kalteak ordaintzeko zerbait txarto gertatzen bada, edo azkenean ez bazen berein errua. Eta hori administrazioan ez da gertatzen edo bai. Norbaitek eskatzen du web orrialde horren itxiera, baina azkenean arrazoia ez base euskan ere, eskatzen diete garantiak, eskatzen diete kastelera estaten den bezala kauzion edo fianza. Ze galdera ona, Borja, ze galdera ona. Hau esan da, zuzena hainago gara, sarean zehar 318 hau astera, berri asko komentatu behar ditugulako, eta paitegietakoak baino, batzuk teknologikoak ere ditugulako. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkin du? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat. info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean.
zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai. Bai. Ba, esan dako, azarean zehar 318 hau hasiko dugu berriekin, eta berri hoiek kasu askotan teknologiari buruz izango dira. Saiatzen dugu guztietan izatea, baina batzutan, beste kontu batzuk sartzen ditugu hemen. Borja bere hasiera baita ere egin du, baina ez du aurkezpenik egin. Beraz, arratsaldeon Borja Arboza. Arratsaldeon Iñigo. Eta hau guztia esan da berriekin hasiko gara, pasaren egunetan Twitcheko kontuak aparte baita ere interneteko nazioarteko eguna izan da, komunikabide askotan agertu da, eta gure kasuan, gure arloan internetaren nazioarteko egunarekin batera komentatu behar dugu Eluyar eta Puntu Fundazioak elkarrekin webburriak itzultzeko tresnen garapenaren berria aurkezpena izan zelako egun horretan. Bai, interneten nazioarteko eguna, zela eta, Eluyarrek eta .eus fundazioak lankidetza hitzarmena sinatu zuten Euskararen arabera erabilera ingurune digitalean sustatzeko. Akordioen bidez, berriki Euskararen inguruan adimen artifizialean egin diren aurrerapenak aprobetxatu nahi dira interneten duen presentzia indartzeko. Lehenengo ekintza, Elia, Eluyar itzultzaile automatikoa, WordPressen sartzea izango da. WordPresserako plugin bat garatuko da, eta .eus domeinua duten webguneen eskura jarriko da, zurea edo nire, uste dut, edukia automatikoki itzul dezaten. Ze polita, nahiko erremintza interesante. Mundu mailan WordPressen erabilera tasa 100%koa da, kontuan hartuta, kalkuluen arabera, Euskadin teknologia horretan oinarritatu 75.000 webgune inguru daude. Beraz, Euskararen presentzia indartzeko proiektu honik eragin eta erabilgarritasun eremu handia izango du, .eus behatokiaren datuen arabera, 2017an 162.000 webgune aktibo inguru zeuden Euskadik, horietatik 16% soilik zuten euskarazko edukia. Horregatik, bai, automatikoki itzuli ahal izatea webgune askoren edukia oso interesgarria da. Gainera, azken urteetan itzultzaileak asko garatu direlako, eta orain ez da duela urte batzuk bezala edozein gauza zatika itzulita zegoela zirudiela, baizik eta itzultzaile neuronal hauekin eta bar, benetan estiloa eta hainbat kontu zaintzen ditu pertsona batek idatzitako testua izateko edo ahalik eta gertuen. Badakizuk ez duzula gustoko irratiaren sekretuak asko kontatzea, baina esan behar dugu Eluyar, konkretuki Eluyaren itzultzailea neuronala, eta hoi guzti, uste du programa honen kalitatea zorrarazi diola asko. Bai, hau nire lanean baitere komentatu dugu azken egunetan, orain martxan dagoen Eusko Jaurlaritzak beren egunean martxan jarri zuen itzultzaile neuronala, nabaritzen da, asko zaintzen duela estiroa eta nabaritzen da baita artikulu periodistikoak hartu dituztela oinarri bezala, edozein berria jartzen diozunean horrelako estiloa ematen diolako, baina edozein testua itzultzeko ere oso erabilgarria da, azkenean ez duelako bakarrik hitzak hartzen, baizik eta testu ingurua ere hartzen du, eta benetan itzultzailea erabilita 4 birpasukin
testu oso kompletua eta oso ona izan dezakezu edozein lekutan argitaratzeko, orduan. Bueno, bai, gomendatzea. Azkenean guztiok ez daukagu euskara mail berdina, hemen argi geratzen da, irratsaio bat egiten dugula, baina batzutan ez dakigu gauza batzuk nola esan euskeraz zuzenean, eta bueno, bakoitza bere euskara ere erabiltzen duela, baina bueno, guztiok ulertzeko kontu berdinak oso erabilgarria da horrelako erramintak erabiltzea. Bueno, eta maila izan da nahiko denbora aurrezten du honelako erremintak erabiltzea, hau da, ez da berdina, zuk testuak izatea gazteleraz, eta programa honetan gazteleraz egindako testuekin lan egiten dugu, zen eta gure iturriak iaia beti gazteleraz daude, eta orain dela urte asko, programarekin hasi genuenean, bueno, hasi zenuenan zu eta gero ni, berriak hartu behar genituen gazteleraz, eta pasatu ahal genuen momentu edo lekuetan, eta momentu horretan erabiltzen genuen eluiar batez ere hitz zaiekin edo ezin genuen hitzekin. Gure kapasitate pertsonala ezin zuen gure hiztegia lekuan, gure hiztegia hobetzeko. Mugatua da. Bai, gure hiztegia mugatua zen eta erabiltzen genuen. Eta ja, eluiarreko tresna hau itzultzaile neuronalara pasatu zen momentua, gurerako izan zen, pila denbora aurresten zuen zen, eta ja, berria guztiz pasatzen zuen, nahiko kalitate onarekin, agian zu berrirakurri behar zenun emaitza, eta hor ikusi nola esango zenuen, edo beto, edo txarrago, azkenengo toke bat ematen zenuen, baina ja ez zen berdina. Eta web orrialdekin berdina esan behar da. Web orrialde guztia itzultzeko egin behar zenuen testu formatuan, pasatu pizkanaka zure hitzekin, gero eta ja itzultzailea erabiliz, agian azkenengo tokea eman alzenuen, eta ja orain aldrebez da. Pasatzen duzu testu guztia itzultzaileen neuronarekin, eta zuk ematen diozu azken toke hori irakurtzerakoan ea zentzua ikusten diozun azkenengo emaitza. Horri, orduan, ja, azkenean horrelako tresnak garatzea eta erabiltzea oso puntu polita eta erabilgarria uste dut izango dela euskararekin kudeatzen diren pertsona askorentzat. Honi buruz hitz egiten ere, horra kuriositate bezala EITB-ko webgunean sartu naiz ikusteko zer argitaratu duten azken egunetan. Niretzat pertsonak uste dut EITB-k berri teknologiko gutxi argitaratzen dituela, baina bueno, egia da kapasitate mugatua daukatela eta hainbat arlo estali behar dituztela. Eta topatu ditudan berrien artean ikusi dut ere Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duela egun gutxi euskara ingurune digitalaren gomendioak urrengo 4 urtetarako 2021-2024, eta haien artean hitz asko eta kontu asko daude, baina ekimen 24 ekintza proposatzen ditu testu hau, haien artean euskarazko Wikipedia eta Txikipedia sustatzea, oso interesgarria dela. Gainera, aurten uste dut abenduan izango dela 20 urte beteko dituela euskarazko Wikipedia, gaztelaniazko Wikipedia duela gutxi ere 20 urte bete dituen bezala, eta bueno, rekurtso hori izatea euskaraz interneten eta administrazio publikoak sustatuta oso interesgarria eta oso baliagarria izango litzateke. Bai, noski. Uste du ja ez dokagula ezer gehiago kontatzeko arlo honetan, ez da? Bueno, ez dakit. Baita ere ni sartu naiz teknologia arloan eitb.euseko web-orrian, eta, bueno, agian ez dago... Claro, kontuak argitaratzen dira hor, baina gehien bat sarean.eus irratsaioaren edukiak, orduan, audiozko edukiak direnak, eta baita ditzen da programak, Teknopolis programaren edukiak. Niri
pertsonaki falta zait ikustea. Gaztelaniazko bertsoan ez daukate teknologiazko berri gehiagirik ere, baina tartetxo bat daukate hor, batez ere, Teknopolis programaren edukia, baina pizka bat dago falta zait webgune honetan. Begira, euskal produktuei buruz hitz egiten ere ikusi dut, komentatuko dugula ziur gaizkarekin, gero datorrela bideojokei buruz hitz egiteko, baina argitaratu da azken egunetan Itadaki Smash bideojokoa PlayStationen Main Loop Bilboko estudioa programatu duela eta Relevo Games argitaratu duela ere Bilbokoak diren, hor erreferentzia eta jazta. Kontatuko diogu eskari. Bai, bere kontatuko digu ziurrenik gu kontatu baino. Berri hau komentatzean esan dugu momentu batean edukien itzulpen automatizatzeko sistemak garatzen ari direla, baina baita plataforma batetik bestera aldatzeko sistemak ere, kasu honetan transkripzioen sistemak, transkripzio automatikoen sistemak aurrera joan dira ere YouTubeen ikusi dugu eta beste plataformetan ere, eta Spotify sartuko ditu bere podcast arloa sustatzeko transkripzio sistema automatiko bat ere. Transkriptio edo azpitituloak, batzuk ezagutzen dute, baina batez ere azpitituloak dira pelikuletan edo telebistan. Ez badago irudiaren azpian ezin dira jarri, orduan azpitituloak ez dira izango. Bai, baina nolabaiteko azpitituloak. Spotify azken urtean dakigunez egin duen apustu nagusia podcastak izan dira, streaming bidezko musika plataforma, batez ere streaming bidezko audio plataforma bat da, podcasten etorrera baita ere garrantziarekin. Orduan, merkatu gehiago lortzeko ahaleginean Spotify funtzionalitate berriak iragarri ditu, ala nola, podcasten atalak automatikoki transkribatzea. Konpainiak 3 erabilgarreztasun funtzio iragarri ditu azken orduetan. Funtzioien artean, aipagarriana behar bada, badakizu zergatik azpitituloak transkripzio esatea oso zaila delako, bai. Transkripzio automatikoa sartzea, horrek oroar podcastetako atalerako elkarrizketa tesitura pasatzea esan nahi du. Testura pasatzea. Dena den, hori da proposatzen dutena. Baita ere, integratuko dute Storytel zerbitzuaren kataloga. Storytel azkenean audioliburuak egiten dituztela, eta urtearen amaiera baino lehen Storytelen egin duten elkartearen arabera sartuko dute Storyteleko edukiak Spotifyn. Hau bere kontua dauka, aplikazioan jarriko dute, baina audioliburu horiek entzuteko Storyteleko arpidetza ere izan behar duzu. Orduan, biak biak ordaintzeko aukerak gutxen artean izango duzu. Musika entzuteko Spotify eta audioliburuak entzuteko Storytel aplikazio berdinean, baino bi arpidetza banatuak izango dira. Esan dezakegu azkenengo urtean arlo honetan eman diren berrikuntza nagusienak bi arloetan eman direla. Bata ja komentatu duguna, podcastak gero eta gehiago daude eta gero eta gehiago zabaldu dira honelako aplikazioetan, Spotify, bantare Amazon, eta Amazonin buruz hitz egiten audioliburuak, Amazon baita ere bere sistema, Amazon betidanik izan du liburuen merkatua, baina aurkeztu zuen bere sistema audioliburuak izateko. Orduan, Spotify atzera edo leku berberan izateko nahieran, anuntziatu du bere sistema dela Storytel.
Eta Spotify iragarri duenez, urte amaieran jarriko dute martxan Storytelekin iritzi diren elkartea. Bueno, hor batuketa hau espero dugula biderkatzea Spotify daukaten edukien interesa. Arloz aldatuz, teknologian ere, azken urtetan aldaketak izan dituzten formatuak izan dira ekitaldien formatuak, ekitaldi presentzialen formatuak, eta kasu honetan azken bi astetan bi ekitaldien berri izan dugu, IFA eta Mobile World Congress, bata Berlinekoa eta bestea Bartzelonakoa, bata jarraituko duena eta bestea ez. Imaginatu zein jarraituko du eta zein ez. Bueno. IFA 2021ek hilabete bat iraundu. Joan den apirilean Berlingo teknologia ekitaldi handiak irailaren lehen astean fizikoki egiteko asmoa iragarri zuen, baina jakin dugu azkenengo astean IFAko antolatzaileek iragarri dutela formatu virtualera itzuliko direla, pandemiaren ziurgabetasunak direla eta. IFAren erabakiak Europako teknologia ekitaldirik handiena, zalantza gehiago, gehitzen dizkio, Bartzelonako Mobile World Congressi izan ere baja ezberdinak izan arren, fizikoki ospatzeko erabakia mantentzen duelako. Samsung, Lenovo, Nokia eta Ericsson konpainiak ez dute ekitaldi horietan parte hartuko, baina ala ere beraiek esaten dute, palante, como los de Alicante. Bai, hori da, Mobile Congress 2021eko ekitaldi fizikorik handiena izango dela esan du John Hoffman, GSMako presidenteak, 30.000 sarrera eskainiko dituzte bertara joateko, presentzialki guneko herritar guztiei, publiko profesionalaz gain. Hau da, aurten egongo da batetik egun profesionalak eta bestetik egun irekiak beste azoketan egiten duten bezala. Fitur duela gutxi izan dela ere, han egin dute zati profesional bat, eta gero egin dute publikoarako zatitxo bat, aforo txikiarekin eta jende gutxirekin. Baina, baina beste azoketan agian egiten zen. Azoka honetan ez zen oso normala. Hau da, hemen publikoak pizkat ideia emoteko. 2019an egin zen azkenengo ekitaldi fizikoan. Bai. General fizikoan, pasaden urtean esen fiziko ez da virtual ere. Bai. Erakustaldi merkeenak 789 euroko prezioa zuen. Ora, ia 800 euro hor jarri behar zenun mai gainean ekitaldira sartzeako ez bazinen profesionala. Hau da, publiko bezala. Profesionala izan da ere, presioak asko handiagoak ziren, negozioa egitera, zoazelako normalean zure enpresa ordaintzen zuelako, eta beste bidea izaten zen normalean, prentsa bezala sartzen saiatzea. Hori da. Doainik zen, baina, zure lan egin behar zenuen. Ez bazenuen lanik egiten, agian ez zenuen urrengo urtean ez zenuen akreditaziorik eskuratu. Esan aldugu sarrerako oztopo argia jartzen zutelako telefoniako ekitaldi handi hau bereziki negozioak egitera bideratutako kongresu bihurtzeko. Aurten, desberdina izango da, esan dugun bezala hainbat marka esan dute Contigo no bicho, naiz hartuko, baina tokiko 30.000 pertsonari Mobile World Congressera juteko aukera eskainiko die GSMak 21 euroren truke. Habeitu ze diferentzia. Bai. Euneko bia da, uste dut, konparatuta presioan. Olako zerbait, bai. Horrekin batera, antolakuntzak 300.000 barkatu euroko doaintza egingo du COVID-19 berreskuratze funtsetarako. Gutxienez parte solidario, bai. Solidario bat ematen jarriko dute martxan. Bai, alaxe. Intentzioa dokazu Mobile World Congressera juteko?
Noiz da gure azken programa? Ez begiratu ez garelako joango gure azken programa. Bai, imagina, honekin hiru programa geratzen zaizkigula, hilabete barru. Justu, uste dut gure azken programa 27, ekainaren 27an emoten da, eta hasiko da ekainaren 28an. Uste dut... Ez? Gaizki egin ditu kontua? Ez. Ekainaren 27an bukatzen dugu, eta ekainaren 28an hasten da Mobile World Congress. Bueno, badakizue. Aurten ez dugula uztailan harik egingo. Aurten hortik agertu nahi bazarete, edo okera baduzue, 21 euro, dago eski. Borja, nik uste dut beste berri batzuk aukeratu ditu dela, ISA sistema honi buruz ez nuelako itxegin nahi, baina hemen zu gidoian jarri duzu eta komentatuko dugu. Inkesta eskar bat egin aldugu aberria nire txumena gaizki geratu dut. Internet Explorer buru itxegin nahi duzu? Internet Explorer 2022an kenduko duela Microsoft, bai. Berreskarrentzako. Ez da sartuko. Ez da sartu, bai. Ez da sartu berri eskarretan. Zer gehiago geneukagun. Google denda fisiko bat irekiko duela New Yorken. Bueno. Zer gehiago... Europako agentzia espaziala satelite sare bat eraikiko duela ilargian. Ni aeroespazialitatearen fan ez nahi. Europar Batasunak ja onartu duela COVID-deko zertifikatu digitala, eta sartuko... Hori berreskarrentzako baita, baina... Ez dugu eta sartu. Bi lerrotan, azkenean Eke zegoen ezer gehiago. Nahi baduzu Europar Batasunaren berriaren sintonia sartu, eta komentatu aldugu zertxo bait. Ala, venga, zu eskatzen baduzu, baietze esango dizut, kasualitatez musika bukatu denez ere, ja, sartuko dugu hemen Europar Batasunaren berria. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Esko hemen, Borja, esko hemen. Bueno, berria kontatuko dugu edo... Denbora pixka bat izute improvisatzeko itzulpena eta kontatu duzu venga. Eta bar. Por cierto, esan behar dugu, musika hau, Europar Batasunaren berrian entzuten den musika dela, obviamente, Europaren himnoa, baino berreginda eta chiptune formatu horretan, Ibon Morazan et Barner egin zigun bertsio horretan, eta ez diogula nahiko eskertu bertsio hau eskubiderik gabekoa dena, obra originala bezala, baina topatu ditugun edozein grabaketak bere eskubide propioak dituzte. Orduan, hau erabiltzea oso ona eta lasaitasun asko ematen digu, adibidez Twitchen emititzeko. Berria prest dago. Eta esan da, berria prest daukagunez, kontatuko dugu nola izango den azkenik ziurtagi digital COVID hori Europar Batasunak martxan jarri nahi duena uztailaren batean. Bai, Europako Parlamentuak, estatuetako gobernuek eta batzordeak hilabetetan negoziatu ondoren Europako agintariek akordioa lortu dute Europar Batasunaren COVID ziurtagiri digitala uztailaren lehenean indarran jartzeko. Helburua argia zen, udara mugikortasuna berreskuratzeko tresna batekin iristea, izapideak errasteko eta normaltasunera iristea arintzeko, azken emaitzak apalagoak izaten ari dira. Orduan, zu bidaiatzeko asmoa daukazu Europan zehar? Ez, baina ni galdera oso serio bat daukat, kontu
honi buruz, hau legala da, hau da, non jartzen da lerro hori banatuz mugikortasuna errastea eta bidaiak errastea modu batean edo bestean modu onifekatu batean eta eskubide fundamentalak haustea. Hau da, edonork suposatzen da bere egoera, edozein botatako egoera izan da ere, edozein herrialdera joateko eskubidea dauka, bere momentuan derechos humanos ditzen den gauza bat onartu zelako. Orduan, Bueno, ikusi dugu zeutan ez direla kaso askotan... Ez pentsatu hainbeste derechos humanos dela. Bueno, en fin, eskubide basikoak direla, edozin lekura mugitzeko eskubidea izatea. Hasiko gara esaten herrialde bakoitzak daukala bere eskubidea esateko nork onartzen duen eta nork ez. Eta hori erresuma batuak praktikatu du orain dela... Azken hilabetetan Brexita dela eta... Asko eta asko. Eta kasu honetan, beste gobernuekin ez dakit, baina Espainiako gobernua daka kompetentzia esateko gazteleraz entrada y salida del territorio nacional, es decir, nor ateratzen eta nor sartzen den. Espainiarrek hori da konstituzioan dagoen eskubide fundamental bat, sartzea eta ateratzea, baina ja atzerrikoak ez daukate eskubidea sartzera eta herrialde bakoitzak jar dezake nor sartzen den eta ze kondizioekin. Orduan, vale. Gero ja Europar batasunak dauka Schengen esparrua, jakin dugun bezala, edozein herrialdera jun alzara, bizitatzera, edo lan egitera, edo zure ikasketak bukatzera, edo Erasmus, edo nahi desuna. Edozein bete beharrik. Baina, noski, akordio hori, hainbat kondizioetara baita ere baldintzatzen du, eta noski kondizio hau gauza sanitarioak, epidemiologikoak, pandemia eta hori guztia. Orduan, Europar batasunen arloan herrialde guztiak edo gehieneak sinatzea honelako akordio bat egiten du posible berreskuratzea Schengen edo Europar batasunaren arloan hor herrialdeek sinatu duten akordio hau Schengen berreskuratzea honelako ziurtagiria daukaten pertsonentzat. Honak esan da, baina pertsona horiek ja arriskurik ez dauko tema ematen juten diren lekutara, ez daukate edozein problemarik izango sartzerakoan. Eta hor, geratzerakoan, nahi duten denbora, normalean, beren oporretan. Zertan datza? Egingo dizuet honen laburpena. Erantzun laburra, eskubide fundamentalak hausten ditu? Ez. Erantzun luzea, ez. Vale, ez delako edozin herrira jotea, ez delako eskubide fundamentala. Mugikortasunaren arloan ez. Gero ja beste gauzei buruz hitz egin aldezako adibidez, datu babesan. Datu pertsonalen babesan. Hori bai. Autonomia erkidegoak emandako doako dokumentu unibertsal batean hor jarriko da gutxieneko datu pertsonalekin, pertsona hori txertoa jarri zainon noiz, non, eta zer txertoa, aurreko 6 hilabetetan gaixotasuna gainditu duen eta antigorputzak dituen eta egiten diren PCR-ren emaitzak argitzeko. Dena QR kode batekin digitala edo paperan imprimatua izan daitekena. 12 hilabetez funtzionatuko du eta sendagaien Europako agentziak onartutako txertoak Pfizer, BioNTech, Moderna, AstraZeneca eta Janssen eta, momentu honetan, eta herrialde kideren batek bakarrik onartutakoa, Hungariak Sputnik Rusiarra eta Sinopharm txerto txinatarra ere onartu dituzte. Barne, hartuko egongo dira. Hala ere, herrialde bakoitzak erabaki ahal izango du azken hoiek baliozkotza jotzen dituen hala ez. Edo nola ere, ziurtagiria ez da nahitaezkoa izango bidaiatzeko eta besterik gabe prozesuak simplifikatu nahi ditu. Ziurtagiri identifikazioa bezala iruditzen zait. Ni izango dizut hemen Victoria Pirrika. Hau da, Europar batasunak esaten badu ez dela nahitaezkoa izango, agian ez du benetan guztiz hausten edozein eskubidea, baina egia da, haiek berek esaten dutela, ezin dutela beharrezkoa egin horrelako ziurtagiri bat herrialde mugitzeko. Orduan, horregatik esaten dizut Victoria Pirrika, ez dela guztikaren arrazoia daukadan,
baina bueno, hau mugikorrean orduan izango dugu, eta kasu honetan Espainiako kasuan ulertzen dut osasun sistemak banatuta daudenez autonomia erkidegotan haiek esango dira honen sarbidea emango dituztenak, radar COVID-en kodeak bezala edo hainbeste egiten dituzten hainbeste gauzak bezala, herrialde bakoitzan bere osasun sistema ez dugu botako gaztela esaten bezala las campanas al vuelo, egia da irizpide objektiboak egongo dira, baina badirudi testua kontu handiz idatzi dela estatuek baldintza hauek bete ahal izan ditzaten Bazkideei eta Europako batzordeari 48 orduko aurrerapenarekin jakinaraztea eta horiek ezartzeko arrazoiak, hau da murrizketak, oner irizmena, iraupena eta ziurtagiriaren eramaileak justifikatzea. Hau da, egoera berriro ere, espero dugu esetz, baina txarto txenda, bada? Txarto ere bada, bai. Bueno... lehenengo pausu bat da. Bai, lehenengo pausu bat da, baina bueno, esan dakoa, kontu handiz, horrelako gauzak implantatzen direnean, batez ere iritzi publikoarengan komplikatuak izan daitezkelako, baita herrialde bakoitzaren independentzia edo, bueno, autonomia esan genezake haiek baita ere herrialde bakoitzak esan nahi du, bueno, ni nire balditzak jarri nahi ditut, esango didazu ziurtagiri COVID ez daki zer, en fin. Ba, bueno, hori Europar Batasunaren berria, eta eduki gehiago dauzkogunez, ba, guazen askar berri askarretara. Berri askarrak, sarean zehar. Eta honetan daukagun lehenengo berria, Borja. Ba, Snapchatek realitate areagotu bere lehen betaurrekoak aurkeztu ditu bere iragazki eta objektu virtualak ingurune errealera eramateko. Bere diseinuan bosgora gailu esteroak, lau mikrofono, bi kamera eta ukipen panel bat dituen marko beltz handi baten erabilera mamarmeltzen da. Ukipen panelarekin erabiltzaileek nabigatu egin dezakete, eskura dagoen lentea edo beste aukera batzuk aldatzeko. Hori egitean, realitate areagotuaren efektua agertzen da eta erabiltzaileek arekin elkarrera egin dezakete. Kontuz miopia kasue, realitate areagotua zuen kaltea ere areagotzen duelako. Urrengo berria, Borja. Dagoeneko 3.000 milioi Android telefono baino gehiago daude aktibatuta munduan. Google I.O. 2021, hau da, konpainiaren garatzaientzako konferentzia, astean egin zen iragarpena eta bertan iragarri zuten azken 2 urteetan 2019ko I.O.tik 500 milioi gailu aktibo baino gehiago gehitu zitzaizkiela egungo 3.000 milioi horiei eta 1.000 milioi batu dituzte 2017tik. Horren ondorioz Android sistema eragilearen erabiltzaileek baseak askunde oso bizkorra esan du. Sistema eragile horiek ia ez zuen debuta egin 2008an eta ordutik bilakaera izan du eta modu ikaragarrian eginda ezagun. Esango dizut, cupcake, donut, eclair, froyo, gingerbread, ice cream sandwich, jelly bean, Kit Kat, lollipop, marshmallow, nougat, oreo eta pai artean 3.000 milioi dispositibo hauek daukatela diabetesa. Eta azkenik Googleekin jarraitzen dugu RSS Google Riddle kudeatzailea Chromeren barruan berpiztu delako Androidentzat. Google Chromeren azken bertsioan botoi berri bat ezarriko da leiho nagusiko doikuntzetan webgune bateko argitalpena jarraitzeko aukerarekin. Funtzean, Google Readerrekin egiten genuen gauza bera da, baina Chromeren barruan integratuta. Hori bai, badirude interfazea Google Discoveren oso antzekoa izateko diseinatuta dagoela eta ez Google Reader zerbitzu zaharraren antzekoa. Hori bai, argi utz dezagun enpresak esperimentutzat hartzen duela hori, hau da Google egiten duen guztia bezala, eta argi dago azken erabiltzaileen gana iritz daitekela, baina baliteke ez iristea ere, eta litekena da azken erabiltzaileen gana iristea handi gutxira Googleek bertan bera uz dezan, Google Readerrekin egin zuen bezala. Bai, oraindik ere gorrotoa daukagu hori egiteagatik. Ezin du txisterik egin, zu egin duzulako txistea, orduan bukatu dezagun. Titulol.
ez dugu barrea eta humorea uste programa honetan titulolen, nire, ez dakit barrea, zerrea, harridura, ez dakit zein den konkretuki helburua, baina zerbait bilatuko dugu tartetxo honetan, ni ez dakidan berri batekin. Borja komentatuko dit, orain momentu honetan, zuzenean, zuentzat eta niretzat, zuzenean. Berri honen protagonistak dira James eta Teresa Arnold. Familia bat, lasai bizi zena Kansasko bere etxealdean, Kansas Amerikako estatu batuetan. Bai. Bikote hori 2011an joan zen baserrira, Teresaren amaren egoitzatik gertu egotera, baina 5 urtez benetako infernu digitala bizi izan zuten. Infernu digitala? Bai. Aia, baina Lursailaren 250 hektareako lursailean non eiztatu eta arrantzatu ere egin zezaketen, baina handik astebetera Butler konderriko xerifaren 2 laguntzaile agertu ziren etxera lapurtutako kamioi bati buruz galdezka. Hori izan zen bizita askoren artean lehena, izan ere, aste gutxi batzuetan, hainbat agente etorri ziren poliziatik agente federaletara baiketez desagertutako pertsonez, iruzurrez, jakeo, suizidio saiakera, aur abusua eta abar luze batez galdezka. Baina segertatzen da txorretan, aia Urteak aurrera joan ziren eta familiak ez zekien zergatik gertatu zen hori. Dena aldatu zen 2016ko apirilean Fusion edabideko editore batek zer gertatzen zen jakin zuenean. MaxMindek IP helbideak geolokalizatzeko webgune batek datu basean izandako akats bat etxealdeari 300 milioi helbide esleitu zizkiola. IP helbideak, webguneko GeoIP zerbitzua, gutxi gora berako kokapenak, oinarritutako publizitatea egiteko erabilioi da, non garrantzitsua den gutxienez zein herrialdeari zuzenduta dagoen jakitea. Erreminta hori, 600 milioi helbide IP eman zion, eta loski 600 milioi helbidetan gauza asko gertatu dira, eta asko deliktiboak izango dira. Claro. Joder. A ber, esan behar dugu, geolokalizatzea IP helbide bat oso zaila dela, bai. Eta orokorrean, besteren IP bat daukazu ezin duzula zuzen jakin non dagoen IP hori, esan aldizu herrialdea edo esan aldizu herria, iria, baina justu etxea, ziurrenik ez eta koordenada batzuk ematen badizu, ziurrenik gaizki egongo dira. Zuk esan duzu zerbitzuak ezin badu helbide bat esleitu eta hori gertatzen denean helbide lehenetzia botako du haren ordez. Helbide hori Arnold familiaren etxaldea zen. Ai ama. Espero dugu Arnold familiari ezer ez gertatzea, eta espero dugu Borja zuri ere ezer ez gertatzea, bi aste barru gurekin ere bat egin behar duzulako berri guzti hauek, berriak komentatzeko. Berdina esango dut, entzungo gara hurrengo programan. Orain, gaizka eta gonbidatu sorpresa batekin, bideojokoi buruz hitz egingo dugu, hemen Sarean Zearen. Sarean Zehar. Sarean Zeren jarraitzen dugu teknologiari buruz hitz egiten, baina puntu honetan gaiaz pizka bat aldatuko dugu eta bideojokoen mundura joango gara, beti bezala gure etxeko espertuekin, adituekin, ez dakit. Gaizka gonbidatu dugula, pizkat zeri buruz hitz egiteko arratsaldeon gaizka. Arratsaldeon Inigo. Gaming Roomeko zuzendaria, aurkezlea eta kristo daki zen bat gauza gehiago. Ze gertatzen da hemen? Hau da, hemen gau zuta bideojoki buruz hitz egiteko, baina bat batean hemen agertu zaigu gure Inigo, gure ex-bekaduna, zergatik. Ez bekaduna, baina beti danik beti jasoko du izen hori, eta badakizu. Badakizu zeuk, badakit nik, eta badaki berak ere. Hori argi dago, baina hortik aurrera, fitxaje egin duzu edo lako zerbait? Badirudienez. Badirudi, fitxaje egin duzula eta... Badirudi hemen geratuko dela denbora luze batez gainera. Hori uste dute haiek. Ez nago ziur, ez da nik ere... Ez gaude ziur, baina gustatzen zaigu
gurekin izatea, orduan, gurekin egoten da. Azken 2 saiotan egon izan da, berriak komentatzeko eta bar, eta dirudienez beste batzuetan ere etorri egingo da, berak nahi badau. Agian bai. Vale, ondo. Orduan, gaudenok kokatuta, ze gertatu da azken egunetan edo azken asteetan bideojokoetan horrela mamitxoa dena. Urrengo kontuak badakizkigu eta uste dut pasaden programetan ere, sarean sareko pasaden programetan komentatu genuela eirua eta beste batzuk aurretik dauzkagula, baina ze gertatu da azken asteetan? Bada, izan dugu zui berri, abusuen gaia dela eta izan ditugula atentzioak enpresen barruan, Ubisoften barruan egon izan da, Call of Dutyren enpresaren barruan ere, eta beste polemika bat izan da, Twitch hasi dela desmonetizatzen, HotTube Meta motako streamingak egiten dituzten streamerrak ere. Beste berri batzuen artean, badeko gure Itadaki Esmasen ateraldia, gaur zehazki ez, maiatzen 21 egin dauala, eta horrez gain niri gehien gustatu zaidan berria izan dela Days of Play hasi egingo dela oso laster, edo hasi egin dela, depende noiz entzuten ari zarien hau, maiatzen 26tik kainaren 9 izango dela haren debuta edo, eta egongo direzela bideojokoen presioen beraldi pila bat, eta baita beste eventu batzuk ala nola Player Celebrationa, eta horrek utziko dizkigu nahiko sari interesgarriak. Hemendik aurrera komentatu dugu eirua daukagula hortik, enpresa batzuk esan dute ez dutela aurkezpenik egingo eiruaren barruan, baina beste enpresa batzuk bai, eta aurkezpenak eta edukia espero dugu egun horietarako, ezta? Egia esan bai, eirua izango da urte honetan, kainaren 12tik 15, eta badaude bai, enpresa gero eta gehiago jausten ari direnak, eventu honetatik, ikusi dutelako azken urtean, koronavirusaren arazoa izan dara eta, ikusi dute haiek egin alzituztela haien aurkezpenak, beraien partetik, eta eiruan parte hartu gabe, eta hortaz, jausten ari dira gero eta enpresa gehiago, ekitaldi honetatik, baina eta guztiz ere jarritzen dugu, gure mamia izaten eventuan, eta badaude hainbat enpresa hor geratuko direnak, eta naiz eta egon edo ez, jarraitzen dugu izaten beti bezala onlinearen gauza ona dela ikusi aldugula, nahi duguna, nahi dugunean. Zerbait berezia prestatzen nahi dugu eiru horretarako, ezta? Bagara bai gauza bereziak prestatzen, egingo dugu kastina edo. Kastina ez. Kastea bai. Emisioa, zuzeneko emisioa, gazteleraz komentatzen geure berriak, eta hor egiten diren aurre ikuspenak eta bar, baina, klaro, esan dugunez, ez dira enpresa guztiak joango, eta badaude enpresa garrantzitsuak ez direnak egongo, orduen eiruaz gain, izango dugu ere enpresa horien ekitaldiak ere komentatuta, gehienak alditugunak gutxienez hain egongo dira. Horiek izango dira eiruan gertatuko direnak, zuzenen ikusteko gure kasuan, twitch.tv/euskadigitalen egongo gara hor online, gara. Eta berriak jakiteko Twitterera jo. Hori izango da hemendik aurrera izango duguna, berriak sakonago entzun nahi badituzue, Depende ze gustatzen zaien gure entzulegoari azken programak kaos bat izan direlako. Azken programa hau zehazki izan da kaos zehatz bat, baina gauza oso kurioso bat izan da, izan dela azkenetarikoen artean luzeena, ez deko zentzurik, baina izan da kaos solamen absolutua, baina barre batzuk botan nahi badituzue, hor dekozue Gaming Room 30. edizioa. Hor gomendioa, barre batzuk botan nahi badituzue Gaming Room, beti bezala gamingroom.euskadigital.eus webgunean, eta jazta. Eta ez deko goiagorik. Hori eiruaren berriak jakin nahi badozu ez, twitter.com/euskadigital edo twitter.com/gamingroom/ed. Hor, gomendi hori kaineko data hoietarako. Gaizka, urrengo denboraldira arte, Iñigo ere, espero dugu, urrengo denboraldian ere zurekin topatzea saio batean edo bestean, sarean zearen Gaming Roomen, nahi duzunean, hau badakizu zure etxea dela, eta beste guztietarako,
Eusko Digital eta Sarean Zehar, Gaming Room, eta gauzaiek eskerrik asko Gaizka, Hurrengo eta bat arte. hurrengo arte. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu jo sareanzehar.eus webgunera. Nain heldu da kasu honetan Sarean Zehar 318 hau, Borja Arbosarekin egin duguna berri teknologikoak komentatuta, baita Gaizka eta Iñigorekin berri bideojokoei buruzko berriak komentatzen, eta, bueno, zuekin ere, zuek gure entzuleak izan sareterako. Baita Mikel Carmonarekin berrikuspen teknikoan dagoena, eta irratietan dauden ekoizpen eta teknikare talde guztiekin ere ekoiztu eta emititu dugu Sarean Zeharen edizio hau. Gutxi geratzen zaigu denboraldia bukatzeko, ja bi programa hau bukatuta beste bi geratzen zaizkigu. Dena den, geratzen zaigun tartetxoa gozatuko dugu, eta baita ere gure saioak azkenengoak entzune badituzue, gure webgunean sareanzehar.eusen daukazue, baita Twitterren gaude, Sarean Zehar, Facebooken ere, baina, Facebooken, nor dago Facebooken, hori izango litzateke galdera. En fin, hori, hor gaude Twitterren gurekin harremanetan jarri nahi bazarete, Sarean Zehar. Eta esan dakoa, eskerrik asko gurekin tartetxo hau partekatzeagatik, eta bi aste barru, teknologia gehiago, informazio gehiago, eta Sarean Zehar gehiago. Agur!